Bueno, Dimebag Darrell niretzako oso garrantzitsua izan den musikari bata. Asko gozatu izan dute bere musikarekin, esaterako Floats kantuarekin, Tense, Cemetery Gates, College from Hell, daude kanta pila bat presio handia izan diedana. Walk, New Level, Becoming, Move Forward, baina egia da, azken urteetan polemiko bihurtu den talde bat izan dela Pantera, ez? Batez ere, arrasakeriarekin lotu izan delako, eta bueno, eurek bromatan izan zela esaten duten arren, festival askotan serio hartu dute eta handik kanputzi dituzte, ez? Bueno, modu guztitara ere niretzako momentu honetan saihestezina da esatea, nire bizitzako parte batean oso garrantzitsua izan den talde bat dela, eta hemen Zakk Wylde Dimebag Darrellen omenez egin zuen kantu baten soloa